.eus domeinua onartu zen aurten, apirilaldian, eta ja justu irailetik haste zen, irailaren 16an zabaldu zen abiaraztealdia deitzen dioguna, ja domeinuak erregistratzeko garaia. Orduan hasi gina segituan irailaren batetik aurrea berehala martxan, komunikazioa lantzen, zabalkundia eta etengabe harremanetan. Orduan faseak gainazkar etorrita hasia abia da bizia. Gugea .eus domeinuaren kudeaketa arduratzen den erakundea. Guk egiten duguna da, domeinuen erregistro arduratzen dian enpresekin hitzarmena lotu, proiektuaren zabalkundea arduratu, proiektua o produktua .eus domeinua behar bezala erabiltzen dela bermatu. Orain fase honetan lehenengo helburua da domeinua ezagutzera ematea eta ahalik eta eragile gehienek domeinua bere gain hartzea. Eta hortik aurrea domeinu horren erabilera egokia egiten dela bermatzea. Ikur bada, kotxetako matrikula garaigatien zeukaten bezala. Orain arte ezagutu ditugunek ez zeukaten matrikula hori. .com, .net, .rg, badute esan nahi bat, baino ez da hain nabarmena. Aldiz, 2011tik aurrea AICANek sortu dituen interneteko domeinu berri guztiek badute duke semantikoa. .eusekin ja adierazten dezu zure webguneak zerri dagokion. Eta gainea, euskarari beste presentzi errealago bat ematen dio. Oso garrantzitsua da horrelako domeinu bat euskara bezalako hizkuntza batentzat edo euskal kulturarentzat orokorrean.